Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Irunberriko arroia ezagutuko dugu. Irunberriko arroian badaukagu ibilbide bat, ibilbide arrasa, gutxi gorabehera kilometro bateko ibilbidea, baina Irunberriko arroia ezagutu baino lehen, Irunberritik gertu daukagu baita Arbaiungo arroia. Arroia hau erabat ikusgarria da, eta arroia batez ere da mendi bat, eta mendi hau kasu hontan Salazar ibaiak milimetro urtetan zehar, milaka urteak eta ondoren, da ibaia berak landatu duen paisaia. Hementxe, alde batetik daukagu hemengo hormak, hemengo paretak, harria kaliza, azpian dago ibaia, Salazar ibaia, eta naturaldetik eremu babestua da, eta batez ere dauka bere garrantzia ez bakarrik ibaia eta inguruan dagoen basoak, baita ere hemen aurkitzen ditugun hegaztiak, batez ere putreak. Hemen ikusten dugun harria, harri grisa eta xuri hau, harri kaliza da, eta orduan urak pixkanaka badoa harri hau jaten bezala. Kasu hontan, milaka urte pasatuta ondoren, Salazar ibaiak, azpian daukagun ibaiak, joan da mendi hau jaten, eta azkenean hemen daukagu olako zulo erraldoi bat, olako kainoi bat, eta kasu hontan, Arbaiungo arroian, hemengo arroiak baditu luzera ia 6 kilometro, eta hemen gibelean atzean ikusten ditugun hormak, kasu batzuetan 100 metro baino gehiago daukate altuera.
Bueno, ja ezagutu ditugu ja bertako arroiak, egon gara baita ere bila erromatar batean, ikusi dugu baita ze historikoki ze harremana egon den hemen lurra nekazaritzarekin, eta gaur egun baita ere badago oraindik harremana lurra eta nekazaritzarekin, kasu honetan Josenean gaude, eta hemen daukagu Ibone, bertako langile bat, kaixo Ibone. Kaixo, ongi etorri Joseneara. Zer da Josenea? Bira, Josenea elkarte bada, etekina edo irabaziak ateratzeko asmorik gabeko elkarte bat da. Eta bertan egiten duguna, da sendabelarrak eta aromatikoak landatu, bildu, lehortu eta gero paketetan sartu eta dendeta bidali. Eta ze landare motak dira? Bueno, baditugu mendak, garraiskak, ezkaia, ezkia, eta holako hainbat ajedrea, eta artemisia, eta holako pila bat ditugu. Orduan, bai hemengo klima eta baita hemengo lurrak, orduan egokiak dira, ez, landare hauek lantzeko? Bai, egokiak dira, batzuentzako askoz hobeagoa eta bestentzako kaskarragoa, baina landatzen ditugunak ateatzen dira, bai. Adibidez, ze klima daukagu hemen, euri honditz egiten du? Euskal Herri osoan bezala kasi, azken aldi honetan euri pila bat, baina egia da hemengo udak nahiko beroak direla. Beroak eta agian iparraldean baina beroagoak eta lehorragoak ere. Hemen ikusten da nahiko eremu handia da, ez? Zenbat hektarea baituzu hemen? 14 hektaria ditugu. Hasiera baten 3 hektariakin hasi ginen eta guain ja 14 lantzen ditugu. Eta orduan, landak daude pixka bat denak, hola pixka bat, pusketan ez da? Badago puske bat, landare mota batzuendako, bestea betzendako. Hoi da. Hemen dago negutegia, honi deitzen diogu, gauden gunean deitzen diogu aklimatazio gunea, landariak negutegitik atera eta ona pasatzen ditugu. Eta hemendikan ja bere landa sorora pasatzen ditugu eta hor ja bildu arte, hazi eta bildu arte. Frutonduak eta baita ere? Ez, badira batzuk, baina batez ere da haizearen eragina saiesteko, baina ez frutak biltzeko. Arras interesgarria, eman dezakegu botaska bat, inguruan, pixka bat? Bai, por supuesto, gonbidatuak zaudete. Mila esker, Ibone. Venga, aio. Aio.
Oraintxe bertan Irunberriko arroiaren sarreran gaude, eta orduan hemen hasita, bide honetatik hasita, ibilbideak dauka gutxi gorabehera kilometro bat, eta egin behar dugun ibilbide hau berez garai bateko trenbidea zen. Garai batean, orain dela 100 urte baino gehiago, 1911an, sortu zuten Iratiko trenbidea, Iratiko trena. Tren hau berez izan zen estatuko lehendabiziko tren elektrikoa. Tren hau sortu zen, batez ere Iratiko egurrak, Iratiko zuhaitzak eta Iruñaldera eramateko. Berez, trenbideak lotzen zituen alde batetik bai Iratiko oihana, eta baita ere Zangoza eta Iruñan, gaur egun Takonera inguru hortan, zegoen hor amaiera, hor zegoen tren geltokia, eta 1958an tren hau itxi zuten. Geroztik, orain dela gutxi, lehenagoko trenbide hau berreskuratu dute bide berdea bezala. Erran bezala, trenbidea pasatzen zen lekutik, bide hau, zeharkatu behar dugu, kilometro bat dauka, eta bertan kusi behar ditugu alde batetik bai ondoan daukagun ibaia, eta baita ere arroiaren pareta edo horma erraldoi hauek. Pareta hauetan, horma hauetan, ikusiko ditugu hegazti pila bat, batez ere putreak edo saiak. Hemen, Irunberriko arroian, hegazti mota ezberdinak aurkitzen ditugu, baina hegazti hauen artean nagusienak putreak edo saiak dira. Hementxe aurkitzen ditugu 4 putre edo 4 sai ezberdinak, alde batetik ditugu saia beltza, baita saia arrea, ugatzak, 3 hauek dira ezagutzen ditugun saia edo putre handienak, beren zabalera badaukate ia 2-3 metro. Ugatzak nahiko bereziak dira, ugatzak hezurrak jaten dituzte, eta laugarren saia edo laugarren putrea, saia xuria da. Saia xuria neguak Afrikan pasatzen ditu, eta Afrikan ostruken arrautzak jaten dituzte. Ostruken arrautzak jateko,
Harritxo bat hartzen dute pikuarekin eta harriarekin arrautzak hautsi ondoren, hor ja burua sartzen dute arrautza barruan eta arrautzak jaten dituzte. Oraintxe, Liedenako bila erromatarran gaude, eta hemen nire atzekaldean, nire gibelean, hor daukagu Irunberriko arroia, eta alde batetik, ikusten dugu nola datorren hemendik Irate ibaia, hor daukagu ja arroiako babesgunea, natura babesgunea, eta hemen bertan ikusten dugu zubi baten aztarnak. Azken finean, hemen, gauden zonalde hontan, ja erromatarren garaian, baino ja aski lehenagotik, hau erabat humanizatuta zegoen, eta baita ere, hemendik pasatzen ziren, eta pasatzen dira errepide ezberdinak. Bai erromatarren garaian, bai gero Iratiko trenbidea, eta gaur egun, hemen ondoan daukagu baita autobia. Baita ere, ibaia bera, erabiltzen zen Iratiko egurrak, Iratiko zuhaitzak jausteko. Hau da, almadiak egiten zituzten Irati inguruan, eta almadieroak jausten zituzten Iratiko ibaiatik. Zubiaren aztarnak hor ditugu, hor bazegoen galtzada zahar bat, baina 19. mende hasieran zubia lehertu zuten. Bertako bide eta gurutza bideekin batera, bertako lurrak ere, betidanik izan dute bere garrantzia, noski nekazaritzan. Hemen aurkitzen ditugu alde batetik mahastiak, zekaleak, landa eremu ezberdinak, eta adibidez, hemen bertan daukagun bila erromatarrak, hemengo landak, hemengo lurrak lantzen zituen.
Liedenako bila erromatarran gaude, eta bila bat alde batetik lujozko etxe bizitza bat zen, bere patioekin, bere gela erraldoiekin, gela hauek normalean zolak mosaiko koloretsuekin, mosaikoak, hau da, harri txikiekin egindako marrazkiekin, eta bestaldetik bila bat baita zen nekazaritzarekin eta abeltzaintzarekin lotura zaukan etxe bat, hau da, baserri bat. Baserri erraldoi bat, non eta hemen gordetzen zuten alde batetik hazienda, eta hemen inguruko landak, hemen zituzten beren baratzak, bere mahastiak, beren zekale landak baitare, eta gainera baita beren dolareak, beren bodegak, hau da, zen, baserri erraldoi bat. Eta hementxe bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Irunberriko arroiako ibilbideaz gain, baita ere, ikusi ditugu alde batetik Arbaiungo arroia, eta baita ere, hemen daukagun Liedenako bila erromatarra. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.